Kaixo, bideo honetan egingo dugu 2006ko uztailean agertu zen ariketa bat magnetismoarekin zerikusi daukana. Esaten digute daukagula protoi bat eta azeleratu egiten dugula potentzial diferentzia jakin batekin, 10 volt. Vale, lehenik eta behin ikusi beharko dugu zelan potentzial diferentzia horrekin gure protoiak abiadura jakin bat lortzen duena. Vale, beraz lehenengo atala izango da energia mekanikoaren kontserbazioa. Ondoren galdetuko dizkigute beste gauza bat, baina hasiko gara hasieratik. Zelan erlazionatu karga bateri emandako potentzial diferentzia eta karga horrek lortuko duen abiadura. Goratzen baduzue, harri bat botatzen dugunean, harria altura aldatzen denean bere energia potentzial aldatzen da eta energia potentzial hori aldatzean harriaren energia zinetikoa abiadura aldatzen da. Ba hemen antzerako parezido. Zein da kontua, hemen potentziala ez da izango potentzial gravitatorio, baizik eta potentzial elektrostatikoa, eta energia potentzialaren aldaketa hori ondela adierazi dezakegu. Goratu Q bider V dela energia potentziala, beraz energia potentzialaren aldaketa izango da Q bider delta V, eta delta V hau izango da potentzial diferentzia, bai? Eta hori da ariketak datu bezala ematen diguna. Beraz, potentzial diferentzia horrek bider karga esango digu energia zenbat aldatu den, eta energiaren aldaketa hori bihurtuko da abiaduran, hau da, energia zinetikoan. Zaten digute hasieran elektroia, protoia geldirik dagoela, eta bukaeran, lortzen duela abiadura jakin bat. Datuak ikusita eta adierazpen honetatik abiatuta, aterako dugu zein den bukaerako abiadura. Beraz, energia zinetikoaren aldaketa izango da bukaerako energia zinetikoak hasierakoa. Esaten digutenez, hasieran pausa gunean dagoela, hemen abiadura 0 izango denez, energia zinetikoa 0 balio du. Beraz, hau bezalako egoera ariketa askotan geratuko zaizu, esaten dizuete zenbatekoa den potentzial diferentzia, eta horrekin nolabait ari dira esaten zenbateko abiadura ari dien, eremu elektrikoak zenbateko abiadura ematen dion gure partikulari. Q bider delta V izango da energia zinetikoaren adierazpena, askatzen dugu abiadura, eta hau bezalako zerbait. Hau formula nahiko erabilgarria da. Hau da, partikula batek lortzen duen abiadura, potentzial diferentzia jakin batera ezarrita dagoenean, bale? Eta orduan, sartzen ditugu datuak, eta lortzen dugu gure protoiaren abiadura izango dela 4,18 bider 10/6. Orain bai, joan gaitezke bigarren atala egitera. Behin gure partikulak abiadura lortu duenean, sartzen da bai, bere abiadurarekin perpendikularra den eremu magnetiko uniforme batean. Eta, eremu horretan, hasten da birak emoten, eta bira horien erradioa 0,3 metrokoa da. Beraz, erabiliko dugu erradioaren formula, izaten digute hau 0,3 metro direla, protoiaren masa ezagutzen dugu, abiadura kalkulatu dugu, karga ezagutzen dugu, eta eskatzen digutena da eremu magnetikoaren intentsitatea. Behin datuak sartzen ditugunean, geratzen zaigu hau, notazio zientifikoan adierazita, 1,52 bider 10^-1 Tesla. Hori da gure eremu magnetikoaren intentsitatea. Eta azken atalak esaten digu, intentsitate honen balioa bikoizten badugu, hau da, hau bikoitza egiten badugu, nolako izango da ibilbidearen erradioa. Formula honekin ondorioztatuko dugu. Esaten dugu, hau da, gure hasierako erradioa, eremu magnetikoa B', orain hasierakoaren bikoitza bada, nolako izango dugun erradioa, R', da, ondoren izango dugun erradioa, izango da masa abiadura, eta hemen B aldatzen dugu B'-arekin izateko dela orain daukagun eremu magnetikoa. Eremu magnetiko hori izango da hasierakoaren bikoitza. Orduan, ordenatzen badugu eta bi hau aurrera ematen badugu bat zati bezala, geratzen zaigu MV zati QB. Baina hau da hasierako erradioa. Beraz, bat zati bi bider R. Bukarako erradio izango da hasierako erradioa bider bat zati bi. Beraz, bukarako erradio izango da hasierako erradioaren erdia, hasierakoa bazen 0,3 metro, bukarako izango da 0,5 metro.